liburu izango dut oinarri, orain dela bizpahiru urte argitaratu nuen. Eta euskalduntasun honekin noragoa zen, euskalduntasuna martxan dago, hiru eskualdetan, esan nahi dut, hiru eskualde edo administrazio guneetan. Eaen, Nafarroan edo iparraldean ere euskalduntze prozesua joan den mendearen erdialdera abiatu zen, berpiztu zen, baina 40 urte hauetan edo 50 edo gehiagotan sortu dugun euskalduntasun horrek funtzionatzen aldu edo ez horri erantzun nahi nion, eta horregatik izenburu hori jarri genion, eta sumatzen nuen ez zuela funtzionatzen, eta hain zuzen ere euskaren erabilerarik eza edo erabilera eskasa edo erabileraren defizitak nituen gogoan liburu hau idazteko. Orduan, hizlari kaskarra nahi zenez gero irakurri egingo dizuet. Badakit ez dela oso zea, baina gero solasaldia egingo dugu. Orduan, 22 puntu jaso ditut, eta lehendabizikotik hasita. Esaten dut, jakina denez, eskolan euskara ikasten duten hainbat belaunaldi sortu dira EAEko komunitate autonomoan. Baina D ereduan ikasitako euskara hori ez dute erabiltzen, salbuespen batzuk kenduta. Adibidez, herri txiki euskaldunetan, familia euskaltzale eta abertzaleen transmisio linguistikoen kasuetan, eta bar. Hori da lehendabiziko konstatazioa. Erabilerarik eza, nahiz eta, esan bezala, UEMako arnasgunetan erabiltzen den. Esan nahi dut, ni altzokoa naiz eta altzon erabiltzen dute gazte eta aurrek, edo amezketa izan liteke beste adibide bat. Edo gainerako guztia erderak hartua dauka, erderaren itxaso zabalean bizikera gainerako euskaldun guztiok, eta hor, familiz abertzale eta euskaltzale baldin bazera, eta bar, eta gero lagun arte bat ere baldin baduzu, behar bada euskaren erabilera, esan nahi dut, bermatu dezakezu edo bermatu daiteke. Bigarren puntuan esaten dut, euskaraz ikasteak ez du beraz, euskararen erabilera garantizatzen. Ez du euskalduntasun eraginkorrik bermatzen. Egoera horren aurrean, euskalduntzaren porrot hori zergatik gertatu den jakin nahi nuke. Zergatik ez duten euskara erabiltzen D ereduan ikasitakoek eskolatik kanpoko komunikazio egoeratan. Zehazki euskara erabil dezaketen egoera komunikatiboetan, zergatik jotzen duten espainierara. Erabileraren arazo hau alare ez da euskaldun berrien kontua bakarrik, euskaldun zahar askoren euskaltzaletasuna badakigu oso axolakabea dela. Beraz ez da euskaldun berrien kontua, esan dut, D ereduan oinarrituko naiz, hain zuzen ere euskaldun berrien edo euskalduntasunaren iturri nagusia D eredua delako. Eta transmisio familiarra hor dago, baina portzentajeen oso bajua da, beraz horretan oinarrituko naiz, D ereduak sortu den euskalduntasuna kritikatzea izan zen hain zuzen ere liburu horren helburua. Galdera hori erantzutea izango da nire asmoa, solasaldi honetan. Hezkuntza sistema, dakigunez, lehen sozializazioaren oinarrizko baliabidea da hizkuntzaren transmisioa bideratzeko. Baina euskalduntzearen bertsiorik onenak ere, D ereduak alegia, ez du funtzionatzen gure herri desnazionalizatu honetan. Oinarrizko arazo hau konpondu gabe, euskararen alde egin dezakegun gainerako guztia alferlana izan daiteke. Euskaraz ikasi duten belaunaldi berrientzat, euskara bigarren hizkuntza da, erderaz baino okerrago hitz egiten dute, eta bere nortasun linguistikoa eta kulturala batez ere erdalduna da. Ez dira euskararen baitako sentitzen, ez dira eroso sentitzen euskarazko komunikazioaren eta pensamentuaren ekoizpenean eta adierazpenean. Kritika hau euskaldun zahar askoren izaera eta jokabide linguistikoari ere bete-betean dagokion noski, beraz, esan nahi dut, erabileraren arazoa ez da bakarrik euskaldun berrien kontua noski. Euskaldun zaharren euskalduntasuna auzitan jarri beharra dago, kuestionatu beharra dago, eta bestela esan nahi dut, askotan euskaldun berriei leprotzen baitzaie, hain zuzen ere euskararen erabilik eta ez da hori ere kontua.
Beste modu batean esateko, eskolaren bidez sortu ditugun euskaldunak erdal elebiduna dira. Erdera dute hizkuntza nagusia eta ondorioz, erdaldutasunak bizi ditu. Erderak esartzen dizkie beren erreferentzia kultural eta sozialen bizi esperientziak. Eta normalean euskara hizkuntza akademiko hutsa da gehienentzat. Jakina, euskaldun zaharren hizkuntza nagusia ere gehienetan ez da euskara, erderaz hobeki moldatzen dira. Euskaldun elebakarrak joan ziren pikutara, desagertu ziren, eta gero sortu den euskalduntasunak, alegia euskalduntasun elebidunak edo elebitasun sozial horrek ere badakigu nola funtzionatzen duen, eta beraz euskaldun zaharren praxi linguistikoa badakigu zertan den. Baita, arnasgunetan ere, hurrengo puntua. Euskara hizkuntza minorizatu bat izanik, euskaldun berriak ez du beharrik sentitzen euskaraz jarduteko eta bizitzeko. Egoera soziolinguistikoa oroar erdalduna delako. Eta ondorioz, erdera hutsez bizitzea erabat normaldua eta naturalizatua dagoelako. Pandemiak sortu duen testuinguruan garbi ikusi da gure herrian beharrezkoa eta ezinbesteko hizkuntza zein den eta zein ez. Euskal Herriak erderaz funtzionatzen du, ez du euskararen beharrik bere bizitza soziala antolatzeko. Pandemiaren kontura euskaltzale asko, zehatu harritu edo badirudi, ez dakit zer espero zuten. Alegia, euskarak erderaren pare funtzionatzean, egoera kritiko batean sortu da, eta egoera kritiko horretan komunikazioa ezinbesteko importantzia hartu du, eta ikusi da zuzen ere, egoera kritiko horretan, komunikazioa oso importantea denean, hizkuntza importanteak hartzen duela, protagonismoa ezinbestekoa eta beharrezkoa den hizkuntzak, eta hortik desagertu egin da. Hainbat distantzietan, hainbat komunikazio gunetan, eta batez ere maila ofizialean, mezuak zabaldu behar izan direnean, euskerak hor badakigu, desagertu egin dela, eta orduan euskaltzale asko bazeatu egin da kexatu, eta ez zuen espero, eta niretzat oso normala da. Txillardegik esaten zuen bezala, behar ez den hizkuntzak ez dauka lekurik, eta luzarora desagertu egingo da, eta krisi honek hoxe hain zuzen ere hoxe erakutsi digu, zinbestekoa ez den hizkuntzak, beharrezkoa ez den hizkuntzak, hor jarraituko duela, baina momentu kritikoetan desagertu ere egin daitekeela, eta oro har ez da ezinbestekoa, eta beraz erderaz daukagula eraikia herri hau. Hurrengo puntuan, beraz, bizitzeko beharrezkoa ez den hizkuntza bat ikasten dute hezkuntza sisteman haur eta gazteek. Azkenean, idatzizko kulturan ere erdera nagusitzen zaie, horrela, D ereduan ikasi duten belaunaldien kultura hizkuntza idatzia, D ereduan ikasi duten belaunaldien kultura hizkuntza idatzia, nagusiki erdera da. Seguru asko baita bekeko bersolari txapelketako finalera doazen gazteen artean ere. Hau behar bada gehiegi esatea irudituko zaio zenbaiti. Baina ez dago, ni buruzko inkestarik eta estudiorik ez dakigu, alegia hor biltzen diren 10.000, 15.000 edo 12.000 horiek gehienak gaztea dira, eta nik jakin nahi nuke hain zuzen ere, ez dut ukatzen hain zuzen ere, ahozko kulturan gazte horiek trebatua daudela, eta ez dauketela arazorik euskaraz jarratuteko, eta beren gaitasun komunikatiboa erderazkoa bezain ona izan daitekela, edo batzutan hobea gainera. Baina jakin nahi nuke hain zuzen ere kultura idatzia, gaurko munduan kultura idatzia daukan arlo horretan zein prensa irakurtzen duten eta gainerakoa. Esan nahi dut, adibidez, berriaren irakurleak zenbat diren hor 12.000, 15.000 horien artean. Baina ez dago horri buruzko, nik dakidanez ez dago inkestarik edo. Bueno, hurrengo puntura. Egoera nazional eta linguistiko minorizatu batean dagoen hizkuntza erabiltzeko motivazio trinkoa behar du euskal hiztunak. Erdera bezain ongi jakin behar du alde batetik, eta euskaldun izateko gogo sendoa eduki beste aldetik. Are gehiago, erdera bezain ondo jakitea ere ez da nahikoa, izan ere, erdararen aldeko asimetria soziolinguistikoak oharkabean darama euskal hiztuna erdararen itsasora. Erdararen itsasoan tantaka sakabanaturi dagoen herria da euskararen herria. Beraz, hizkuntza ezagutzea eta jakitea eta gaitasun komunikatiboak eta
eta hori guzti hori, eta errestasunak, eta ez errestasunak, eta hori ezinbestekoa dira noski. Baina hori ere ez da aski, gero, hain zuzen ere, hizkuntza fenomeno soziala da, eta kontestu soziolinguistiko hori erabat desorekatua baldin badago, eta hizkuntza hegemonikoa, beraz, frantsesa eta erderen aldeko joera erabat nagusitzen baldin bada, hiztunaren perfil ideologikoak edo abertzaleak ere hor ez zer egin handirik ez dauka. Beraz, arazoa estrukturala dela esango genuke, baita ere, erabileren arazoa estrukturala dela, eta ez hainbeste hain zuzen ere, euskal hiztunen perfil psikologikoa eta kognitibo, alegia zen neurritan dakiten eta ez dakiten. Bueno, hurrengo puntua. Esan bezala, ereduaren bidez sortu dugun euskalduntasunak ez du funtzionatzen. Egoera nazional minorizatu batean dagoen euskarak euskaltzaleak behar dituelako eta horretarako euskaldun izateak dituen inplikazio politikoen jakitun izan behar duelako. Gaur eta hemen euskaldun izatea modu axolagabean planteatzen duena bere buruaz beste egiten ari da, suizidatzen. Euskalduntasuna arazo politiko sakon bat delako. Burujabetza nazionalarekin erabat lotua dagoen auzi bat eta ez dirudi, eta ez da irakaskuntzako arazo didaktiko edo kurrikulum kontua. Eskola maila hutsean konpontu daiteken zerbait, oraintxe esan berri dut hain zuzen ere, erabileren arazoa bere ez dela, naiz eta eskolari leporatzen diogun etengabe eskola kritikatzen ari geran, alare ez dela hain zuzen ere eskolaren kontu hutsa, eta beraz, modu estruktural batean planteatzen ez baldin bada, eskolaren ereduaren emaitzak direnak izango direla aurrerantzean ere. Hurrengo puntua. Nola nahi ere eskolak ez du bere lana behar bezala bete. Ez da euskal kurrikulum nazionalaren ideologiarik transmititzen. Ez da euskararen gaia problematizatu. Baina eskolaren lana antzua izatea ez da eskolaren errua bakarrik. Izan ere, euskalgintzaren zein alorretan problematizatzen da gaur egun euskaldun izateak dituen botere implikazio eta interpelazio ideologikoak? Inon ez. Badirudi euskaldun izatea, euskararen nazioa eraikitzea, izaera eta egoera normal batean ari dela gertatzen. Eta gure egoerak ez dauka ezer izaera eta egoera normal eta naturaletik. Herri menderatu eta kolonizatu baten ezaugarri guztiak ditu Euskal Herriak. Problematizatu ari zuzen ere, nik ulertzen dut noski, dagoen kontestuean, esan nahi dut euskarazko irakaskuntza edo eredua dagoen kontestu politikoan, irakasleak berba da aleginduko dira, irakasle abertzaleak eta euskaltzaleak badaude, eta aleginduko dira beren, esan dezagun, beren kurrikulum personala edo implizitua, kurrikulum esplizituak formala da, eta hain zuzen ere irakasi beharrekoa da, gero implizitua da hain zuzen ere irakasleak eta ikasleek eta beraien artean sortzen den konplizitate ideologiko horretan egin dezaketena, esan nahi dute, ez dela nahi, hori egin dezaketen, baina ez dakit zein horretan egiten den. Inpresioa daukat hain zuzen ere ideologi abertzaleak edo ideologi euskaltzaleak ez daukala hain zuzen ere itzala hundirik, eragina hundirik gaurko ereduaren irakaskuntzan. Alegia, euskaldun izatea ez dela problematizatzen. Hori gauza bere gertatzen da euskaltegietan. Nik euskaltegietan lan egin dut azkeneko 30 urte hauetan, jubilatu aurretik, eta badakit han ere ez genuela ez zela inola problematizatzen, baldin eta irakasleen batei ez baldin bazitzegin bururatzen, harira zetorkiulako, eta orduan hasten ez baldin bazen hain zuzen ere, hizkuntzaren kontua behek oso problematikoa dira, eta ez da bakarrik jakite kontua, baizik eta arazo politikoa ere bada, nazionala ere bada, eta eta historia badago, baina hori implizitua zen, eta badakit kurrikulum implizito horrek euskaltegietan bintzat, euskaltegi publikoetan, nik horra lan egin nuen, ez zuen funtzionatzen, ez dakit aekagoetan behar bada saietuko dira. 11. puntuan, euskal botere autonomikoaren eta jaurlaritzaren porrota da euskararekin gertatu zaiguna. Botere autonomikoaren hizkuntza politikak 40 urte hauetan sortu duen euskalduntasunak errotik egin du. Eta ez du berak onartu zuen hizkuntza legia ere bete hezkuntza sisteman. Izan ere, lege autonomikoak dionez, ikasle guztiek eskolaldiaren amaieran, kakoxartean, euskararen ezagutza praktikoa
izan behar dutela esaten baitu, euskararen ezagutza praktikoa. Zer da euskararen ezagutza praktikoa? Euskara ulertu eta idatzi ezazik euskaraz jarduteko eta pentsatzeko gai izan behar duen ikaslea. Emaitza ordea oso bestelakoa da, ikasle gehienen gaitasun komunikatiboak ez du gainditzen erdal elebidunaren profila. Alegia, erderaz pentsatzen du D-ereduko ikasleek dute eskolaldia bukatutakoan. Eta euskarak behar dituen hiztun motak euskal elebidunak dira. Hau da, hizkuntza nagusia euskara dutenak eta bigarren hizkuntza erdera. Elebidun orekatuak salbuespena dira, hizkuntza bat hegemonikoa denean eta beste estatus politiko subordinatuan dagoenean ezin da elebidun orekaturik sortu edo salbuespenak badaude noski. Behar zuek ere ezagutuko dituzu elebidun orekatuak, D-eredukoak, erdera bezain ondo euskaraz dakitenak eta batean zein bestean esan beharrekoa esaten dutenak eta adirazi beharrekoa adirazten dutenak, baina hori salbuespena da eta orduan erdal elebitasuna, hori da gaurko euskalduntasuna, erdal elebitasuna, alegia erdera nagusi duen euskalduntasuna eta noski erabilerik eza edo erabileren problematika horrekin erabat lotua dago. Sortzen ditugun hiztunak erdal elebiduna baldin badira, erdal elebidunak bere mundua eta bere imaginazioa eta bere pensamentuak erderaz adirazteko. Erderaz ondua dauzka, erderaz konfiguratua dauzka eta hain zuzen ere bere hizkuntza, bere identitate hizkuntza, bere nortasun hizkuntza erdera baita. Bueno, goazen aurrera. Nire ustez, euskara ezin da normalizatu funtzio nazional hegemoniko batzuetan txertatu gabe. Eta euskarak oraingoz ez du funtzio hegemonikorik bereganatu, naiz eta hainbat erabilera esparru formal berrietan nolabait txertatu den, ala nola hezkuntza sisteman, hedabide batzuetan, administrazioan eta bar, hor egin du lekua, batez ere hezkuntzatik abiatuta, gero hedabide batzuk sortu ziren, EITB eta gainerakoak, baina gauza bada formalki txertatzea hizkuntza minorizatu bat, esan dezagun instantzia ofizialetan, erakaskuntzan adibidez, eta beste kontua da, gero hizkuntza minorizatu horrek logika nazionalean funtzionatzea edo funtzionatzea, edo logika provinzial, regional edo etniko batean funtzionatzea. Nire impresioa da, bai edabideetan eta bai hezkuntzan, euskarak ez duela zentzu eta logika nazionalean funtzionatzen, alegia, ez dela problematizatzen, eta problematizatzen ez baldin bada, orduan axolagabetasuna nagusitzen da, eta hizkuntza minorizatuak egora hortan ez dauka zer eginik. Hurrengoa, zein logika nazionaletan funtzionatzen dute adibidez Euskal Telebistak eta Euskal Irratiak? Euskaraz jardun daiteke naziogintza espainola eginez, hau berriro irakorreko dizuet. Euskaraz jardun daiteke naziogintza espainola eginez, eta hori gertatu zaigu hain zuzen euskaratu ditugun eremu askotan. Hezkuntzan, edabidetan, administrazioetan eta oro har euskararen aldeko proiektu gehienetan ez dago nazio eraikuntza euskaldunik. Euskarak sozializatu egiten du hizkuntza bat, sozializazio bide bat da, eta noski hizkuntza minorizatuak ere sozializatu egiten du hizkuntza, naiz eta bere estatus etniko horretan. Baina gauza bada sozializazio hori logika nazional batean zehatzea, alegia beharrezkoa den hizkuntza batekin egitea, edo beharrezkoa ez den hizkuntza lokal, funtzio lokal batzu dituen hizkuntza etniko edo lokal batekin sozializatzea bi gauza dira, eta orduan nire impresioa da Euskal Irratiak hobeto funtzionatzen du, baina Euskal Telebistak badakigu nola funtzionatzen duen, eta beraz, sortzen duen imaginario politiko nazionala, badakigu erreferentziak zeintzu diren askotan, eta Euskal Irratia esan bezala hobeto funtzionatuta ere, eta bereiek esan dezakete, baina gure eremua nazioa da, eta iparraldearekin lotuta gaude, eta iparraldeko programak ere badaude Euskal Telebistan eta bar, baina ez dut uste nahikoa denik erakunde bat jarduera bat nazionalizateko, niretzat nazionalizatea ez da nahikoa eskualde guztietara zabaltzen den jarduera bat egitea. Euskaltzaindia ere nazionala da, AEK ere nazionala da, eta zentzu hortan baditugu erakunde nazionalak, baizik eta niretzat kontua da, logika ideologiko politikoa nazionala den. Hori da funtsezkoa, eta hori nazionala baldin bada, orduan hain zuzen ere, emaitzak ere halakoak izango dira, eta emaitzak ere asko hobeak adibidez Euskaren erabilerei dagokionez.
Hurrengo puntua. Euskaren arnasguneak edo herri euskaldun txikiak aipatu ditudanez, ez dezagun pentsatu herri euskaldun horietako euskaldun zar gehienak euskaldun osoa direnik. Irakurtzen duten prentsa zein hizkuntzatan irakurtzen duten ikustea nahikoa da euskaldun zaharren kultura idatziaren hizkuntza zein den jakiteko. Euskalduntasun diglosiko batean bizi gara euskaldunok Eusko Jaurlaritza sortu eta 40 urtera. UEMako, arnasgunetako edozein herritara joaten zera, tabernetan sartzen zera, eta telebistak lehendabiziko atentzio ematen zu, ze kate daukaten jarritat. Gero konturatzen zera, ze prentsa dagoen irakurtzeko, eta gero badakizu hain zuzen ere, amezketan edo altzon eta herri euskaldun horietan irakurtzen den prentsa zein den. Probintziako periodikorik irakurriena da, horrere irakurriena. Eta hori da, oso adierazgarria da, hain zuzen ere, euskalduntasuna biziri dagoen guneetan prensa nazional euskaldunak ez baldin badu funtzionatzen, eta prensa hori nazional espainola baldin bada bai hizkuntzaz eta bai planteamendu ideologiko eta nazionalaz, orduan horrek zer pentsatu handia ematen dizu, naiz eta gero esan, bueno, arnasguneetan ez dakiz zer egin da, eta arnasgunetan euskara funtzionatzen dugu, eta familiako hizkuntza nagusia euskara da, eta administrazioak eta udalek ere gehien bat beraien artean euskara funtzionatzen dute, eta bar, baina niri zalantza ikaragarria sortzen dizkit, 40 urte pasa ondoren, oraindik ere diglosia, oraindik ere gure euskararen erabilera diglosiko izatea. Alegia, diglosikoa, kultura hizkuntza nagusia, erdera izatea, hizkuntza importantea, euskara erdera izatea, eta eguneroko jarduera, ahozko jarduera lokaletan, famili bizitzan, alegia, erabilera informala eta erabilera formala. Jendeak esango dizu, erabilera informalean galdu duela euskarak eta erabilera esparru informal hori berreskuratu behar dela eta horrek gabiltzela gaizki eta bar. Eta nik esango dizuet egia dela, erabilera informalean ere gaizki gabiltzela, ahozko jarduera informalean eta arruntean. Baina hori zergatik gertatzen den aztertuko bagenu, nik uste dut, hizkuntza formalean edo hegemonikoan edo eremu funtzio nazionaletan lekurik ez dagoen hizkuntzak, nire inpresioa da, funtzio hegemonikorik betetzen ez baldin badu hizkuntza batek hezkuntza sisteman, administrazioan eta ekonomian eta bar, erabilera mundu informalean alegia lagun artean eta familian eta hor euskara hizkuntza horrek bera ingo duela edo eutsiko diola bero oso modu esan dezagun zaurgarrien eutsiko diola bere euskalduntasunari da nik uste hori ari dela gertatzen. Hori ari dela gertatzen, eusten dio neurrian, zeren arnasgunetan ere badakizu erderaren sarrera handia dagoela, eta ez naiz harritzen, erderaren presioagatik, arnasgunetan ere erabilerak bera egitea. Bueno, gozen aurrean. Euskalduna ezin da ahaldundu maila personal hutsean. Benetako euskalduntzeak euskararen aldeko hizkuntza politika nazional globala eskatzen du. Funtzio informal lokala gaindituko dituen funtzio nazional hegemonikoak behar ditu euskarak. Hizkuntzen arazoak izan ere botere arazoa dira. Eta erdal komunitateak botere handiegia dauka euskalduno gure nazio hizkuntzan bizi ahal izateko. Feminismoaren diskursoak balio digu puntu honetan. Alegia, egora privilegiatuan dagoenak erdaldunak, alegia. Bere botere ahalmena galtzen ez badu, mendean dagoenak, euskaldunak, alegia, ezin du berdintasuna eta askatasunik lortu. Bueno, feminista batek euskaldunak dagoen lekuan hor jarriko luke emakumea eta erdaldunak dagoen lekuan jarriko luke gizonezkoa. Beraz orduan botera arazo badago, botere harremanen desoreka ikaragarri badago, eta orduan hain zuzen ere elebitasunaren apologia egiten dutenek askotan ez dira konturatzen elebitasun sozialean botere harremanak zatu behar direla, iroli behar direla, eta erdaldungoa daukan hegemonia monopolioa, hori dagoen bitartean, elebitasunen aldeko politikak euskararen kontrako politika direla. Alegia, ez dagoela horrekarik, ez dago, eta asimetrikoa dela, erabat hain zuzen ere botere soziolinguistiko hori. Bueno, aurrera, euskararen historia, Euskal Herri konkistatu, asimilatu eta zatikatu baten historia izan da, euskarak ez du sekula izan bere nazio politiko edo estatu buru jaberik. Naiz eta gari batean herri honen hizkuntza nagusia euskara izan, elebakarra izan. Nafarroako erresumaren garaian herriaren mintzaira euskara zen, baina ez botere erakundeen hizkuntza.
Bueno, hau norbaitek behar bada eztabaidatuko dit. Boteretan zein neurritan zegoen, botere-instantzietan zein neurritan zegoen euskara sartua Nafarroako erresumaren garaian. Hurrengo puntua. Euskarak iraundu leku batzuetan, hala ere, naiz eta esan bezala nazio burujabe baten hizkuntza ez izan. Bere iraupenaren giltzarria komunitate baztertu eta diglosiko baten logika marginatuan ulertu behar dela uste dut. Gezurra badirudi ere, zapaldutako hizkuntza komunitate batek modernizazioaren eta nazionalismoaren aurreko garaian zeukan egora diglosiko iraunkorrari zor dio gehien bat biziraun izana. Beste era bateran esan da, hau ia ulergarriagoa den. Basarri bizitzako marginazio sozialari esker iraundu euskarak hainbat lekutan, baina alde batetik nazionalismo espainol eta frantsesaren ez dakit ondo irakurtzen izen, barrakatu. Basarri bizitzako marginazio sozialari esker iraundu euskarak hainbat lekutan. Baina alde batetik, nazionalismo espainol eta frantsesaren eta bestetik modernizazioaren olatuak euskararen herri osoan harrapatu zuenean, elebitasun erdaldunaren trenera igo behar izan zuten euskaldun elebakarrek ere. Hortik aurrera inork ez du gure herrian euskaraz pentsatzen, elebitasun sozialak hizkuntza hegemonikoaren alde funtzionatzen duelako. Bueno, tesi hau Mikel Zalbidek eta defenditzen dute alegia diglosiaren aspektu positiboa. Diglosia beste negatiboa da, batak hizkuntza nagusi bat, beste menpeko hizkuntza bat, hizkuntza nagusi horre betatzen ditu funtzioa ofizialak, estaduen hizkuntza hori da, eta beste da berriz lagun artean eta funtzio informala beteko lituzkena. Baina baina kontua da iraunduela alare, iraunduela Euskal Herriko herri euskaldun batzuetan ekonomia, baserri ekonomia batez ere, baserri ekonomia zutena, eta hain zuzen ere sektore horiek, nolabait ere sektore espainol eta frantses hegemonikotatik baztertu bizi ziren, batzuten interkonexioa baztertuen, baina industrializazioa eta modernizazioa iritsi artean, neurri batean bizimodu horre bere autonomia zuen, eta orduan euskaraz bizi ziren, nire gurasoak adibidez, nire gurasoak elebakarra ziren. Beraz, esan nahi du, ez dela aspaldiko kontua, nire gurasoak elebakarra ziren, eta beraz, nire gurasoen mundua, basarri mundura, neurri baten autonomoa zen, bere marginazioari esker behar bada, naiz eta esan bezala, ni altzokoa naiz eta Tolosa joaten ziren, eta interkonexio hori bat zegoen, baina posible zen, altzon garai batean ere bat euskaraz bizitzen, noski. Kultura hegemonikotik, kultura idatzitik, eta aparte, esan nahi dut, kultura diglosikoa ahozko kultura da, eta Euskal Herriak azken mendetan hain zuzen ere horri esker bizi izan da, eutsi dio, bere euskalduntasunei ahozko kulturai esker hain zuzen ere, bezaren idatzia badakizu. Aspaldi batetik, jadanik beti zeren kultura idatzian euskerak ez baitu sekula lekurik izan. Bueno, gazen aurrera, modernizazioaren eta nazionalismoaren aroan hizkuntza etniko erregionalen etorkizuna zein den badakigu. Gauza jakina denez, estadorik gabeko munduko mintzaile gehienak maldan beradoaz. Hizkuntzen heriotza etengabe da munduan eta badirudi gutxi batzuek, katalana bezalako herri bakan batzuek, eusiko diote identitate linguistiko duingarriari. Bestela esan da, hizkuntza arazoa termino nazionaletan planteatzen duen politikak bakarrik salba dezake estadorik gabeko mintzaira. Katalana ikusiko dugu. Nola ateratzen den. Estaduri lortzen ez baldin badu, estaduri gabeko Kataluniak, autonomikoak, orain arte eutsi dio neurri batean, baina esan nahi dut, eta Katalunia ostera da. Hizkuntza minorizatuen artean munduan dagoen hizkuntzarik aipagarrien izango da, esan nahi dut, badaude beste hizkuntza ze batzuk, baina Quebecen eta abar, edo Belgikako zean ere, horiek badute beren aitortza ofiziala dute, eta orduan Kataluniako egora baino gobean bizi dira. Bueno, hurrengo puntua. Nazio politiko euskalduna ereki dezakeen estatu burujabe euskalduna behar dugu normalizazio soziolinguistikoaren bidean abiatzeko. Ez da nahikoa estatua izatea, noski. Estatuaren botereak logika linguistiko euskaldunean funtzionatzen ez badu.
hau estatu zela irakurtzen diet. Ez da nahikoa estatua izatea, noski, estatuaren botereak logika linguistiko euskalduna funtzionatzen ez badu. Irlandakoa gertatuko zaigu, hau da, erabiltzen ez den hizkuntza baten historia tristea da Irlandako esperientzia. Estatua ezinbestekoa da, boterearen gestioa berek egiten duelako, eta orduan estatuak kudeatu behar du nazio hori, kalkulu kasuan nazio euskaldun horren kudeak eta linguistikoa estatuak egingo luke, baina estatuak ere bere mekanismoak ez baldin baditu euskalduntzen. Bueno, eta hori ikusi dugu, autonomia sisteman zer gertatzen da. Botere autonomikoak nola funtzionatzen du, erderaz edo euskeraz. Gehien bat erderaz funtzionatzen du. Gero euskaren alde jarriko zituen, ereduak eta gainerakoak. Beraz, esan nahi dut, botereak, eta hau estatuarekin loturi dago, botereak berak ez baldin badu hizkuntza minorizatu, agian normalizatu nahi den hizkuntza horretan funtzionatzen, hizkuntza horren alde egin daitezen aleginak eta Irlandakoak aleginak ez ziren oso txikiak izan porrotean bukatzen dute. Beraz, arazoa kontua da, botere kontua dela, eta botereak ere funtzionatu behar duela, ez dela nahikoa hizkuntza horren aldeko diskursoa, hemen botere autonomikoak egiten diguna. Hemen hain zuzen ere denak dira euskalaren aldekoak, batez ere EAen, baina badakigu nola gabiltzan, ze euskalduntasun kalidadekoa sortu dugun. Eta bukatzeko, nire ideien laburpen gisa honako hau esan nahi nizueke. Hizkuntza bat ezin da normalizatu bere erabilera esparruetan funtzio komunikatibo hegemonikorik gauzatzen ez baldin bada. Eta funtzio hegemoniko horiek, nazio hizkuntzari dagozkion erabilera esparrua direnez, Jaurlaritzaren botere autonomikoaren hizkuntza politikak geure herrian arrotz izatera kondenatu gaitu. Eta barkatu, irakurtzagaitik.